Barkaidazuet denok, neure errua izan da. Zer izan duk? Zer gertatu duk? Nola aldatu duk horrela? Nire azken kolpea! Askida Santarrori, zergatik suntxitu zenuen nire planeta? Noiz utzi behar diozu planeten suntxiketa zitalari? Nola zitekek? Sekula santan ez dizut barkatuko madarikatua! Enaukarritzen gure anaiai hiltzeko gauza ez izanaz. Baina... Segurregin zeni eure buruaz. Esaldiat esan niena izela anaia bezalakoa. Planeta guzti hau erabat xetuko dira. Tentela, pozik goraipatuko induket, baina izango goan, neu nauk indartsuena! Ez du utziko lurrera erortadin. Hau planeta honen eta saia guztien azkena du behin betiko. Ez uste horrekin menperatuko nauanik. Zer duk hori? Kola hundi, eraitsiko aldugu. Utziok. Utz dezagun berak ereina, berak bildezan. Freezer oraindik ez duk behar bezain indartsua. Hobe orduan txera itxibanu, etzen Freezer bakarrik, neure erintzen behar bezain indartsua.